Zutik emakumeak. Kontutan izan behar dugu gure jardunaldia, gure kontratuak beti azpi kontratatua gara orokorrean, beste enpresa badaukagu gure aurretik. Enpresa horrek krisia pairatzen duenean lehenengo kaltetua gu gara. Gure lanaldiak txikiak izatetik txikiago izatera bihurtzen dira. Nundikan kentzen dute dirua, ba, garbitzaileak, jangeletako zerbitzariak. Orduan horrek egiten du gure prekarietatea, gure egoera are eta gehiago prekariezatzea eta gainera gure lan zama handiagoa izatea. Porque nahi dute dana berdin egotea, baina ordu gutxiago lan egindez. Orduan, bueno, ba, gure egoera beti gu gara lehenengoak pairatzen egoera hori.